ver, no le salto guiñando. ¿No le salto? La tampongo os titi ni nola, beste a no arbato bat zenan. Ah. Ara no arbato nena usokua. Tare esan zion, hola, gaitzita, amista ia ba, nun, ta esan zion. Nik mangizu soinak neskatxa batenak, zera, mangizu eta orduan, mangizu, gerra emon eskitzen aitzegin nion, zera, eta hola, eta bitzinen, eta gion, eta honen soinak emantzikien, eta ni eskritu, karta eskritu nion honen, eta honak esaitun kontestatu zian. Kontestatu zian, eta hartatik ase ginen, eta zera, amiste dia ingen hon, eta zian, eta... Bizan berrogatzen meretzi urtea, zizunela. Hasi egiten zela. Zube, a ber, segiten duzu norte zen. Zelan ez zitu zen ginen, zelan ez zitu zen. Ez zitu hori hau tiego txekin zen, ez zitu biztaz bai. Ez zitu hori hau tiego txekin zen. Gero bat jantzan. Jantzan da. Ba, eta me... Zamila ziren da, eta hojaitetan, nabat duen zen, handi zen. Nola zautu nun? Ni zarautzen. Zarautzen nion, eta barra jute zan dantxe zautu. Zer ira gonda, txabela arropa zutxien. Arropa gu. Beak endo? Eh? Beak? Txekit behau zan, jo. Zortzu joa zintxa, baina. Nien zain jo, bine bine. Bak ere zain jona bine, baina bak ine atzitiza bintzala, jo. Reloko intzin du, ba, mora, pues engañatu zen reloko ukinta, jazta. Bodas de oro ingen ikuta. Degi honik ina zintzen motoak bazun da, motuan azautzen jo, bueltaketan, bezin errentia eta. Ez da zuten, que tiene Vespa, tiene Vespa. Vespa, pero se tenia lembreta. Te urdun gaina, alde batea. Hombre, urrun galtzik eta etzan kaste. Ez den alde batea, gonek zuki nola jungo zine, maulankaz, zankala, trankala. Baina, gustatzez zain jo neska izatez, eh? Nik banu, behintzat? Eskolan da, eskosu joa hunda geho, etxea guan batuz, bata nige etxea uteko eokin jo nun, besta aldetik baino, handi ba, nesko ikiman guan eta. Pisotik iltzen hasi jo, ina izta, miek kauan iltzen, koska heldu, iltzetik. Ba, akabo, udutxe bukatu nion, no? Amista die. Ezagutu nun mutil bat, naparratzen, lau bat batean esantitzen. Bihar zinean konbiatzen zatu. Bihar zinean nahi? Ja, bai, bai. Bino, ez fallatu, eh? Eta zan jo, bai, zukibon fallatuko zuta, ez zen nian izango da. Nik esaten nuen, igual nahi hiri hartzen nahi da eta honetan, eta zineko atien antzean. Boi poza eman ziten. Hala bai, eta da, oh. Tortzan dira, aldeano txuk eta kotxa du, eh? Hor dugu kalabazak, aldeano bai. Gozantzi, eh? Pagate mazun pasteltxu bana. Zeu ekasen gu jantzat. Pasteltxu bana. Zu neskak ingiatzen zinen, baina han baztarren beste bi hiru igualtzen da zu neskak eldutza ezpazinen abitzen, ra arek igual eltzen zion. Da, aurre esio joan, da... Ape izatan zelden zai berri. Nik sorti mila nobizo, baina berak nobizo bakarri, neu. Bai, egin. Horatame okerra. Bai, okerra izan az, bai. Bate-batek, neskaz, oidi launtzea joan nahi bali mazun, soinu egeatzeko, ibal esate ginen, zehai. Soinu, bueno, ni neskorre gana joten aizenen, zuk soinu egeatu. Da, ni hori gehatzen, ni behak ihongo naiz. Ba, honen tokadatxuk, un poquito a la ligera eta jorre, ba, beti uten izan da zozer, ez zaten da benape zozer beti izan da. Noizi, mozul gimone zin, zepegatu mortala, mozul gimone barikon bier. Da, oin, oin larrei. Ez da, oin larrei zen. Egi dala, ez da. Ez ba. Oin larrei zen.